Atletikek Vallecasen eman du txapelduen liga zikatzeko azken pausoa. 16 urteren ostian, izarren artean berriz izateko neurketa garrantzitsua, historikoa, taldeko jarraitzaileek galdu nahi ez zutena. Eta ospatuko dugu Champions Leagueen gaudela. Aurtengo finala da, bai. Aurten izan dugun partidorik garrantzitsuena, seguru. 3 puntu beharrezkoak, bai. 3 puntu eta etxera, eta Champions League. Zaila da zehaztea Atletikeko zenbat jarraitzaile bildu ziren ostiralean Vallecasen. Milaka, bertako txarteldegian ilara luzeak sortu ziren azken sarreretako bat lortzeko. Bien bitartean zelai inguruko kaleak zurigorri jantzita, Bilboko Poza kale izango balira bezala, jarraitzaileak baikor. Kriston giroa da, ikusten zue, kalea bakarrik ikusi behar dire, eta haber irabazten dugu, eta ya Championsen gauzen. Lo tenemos bien, porque el Rayo no se juega nada, estamos hermanados, nos han dejado toda la calle para nosotros, o sea que ya no nos falta el campo es como la Cesarre. Taldeko autobusa zelaira heldu zenean, jarraitzaileek ez zuten jokalariak animatzeko aukera galdu nahi izan. Eta zelai barruan Armailetan ikusi zen argien Bilbotik Vallecasera joandako jarraitzaileen kopurua. Zelai erdia zurigorria zen. Jarraitzaileek ez zioten taldeari animatzeari utzi, behin eta berriro zurigorrien aldeko joak. Partiduko 3 golak geldikako baloietan sortu zituen Atletikek. Lehen zatiko 20. minutuan Mikel San Josek utz eta batekoa egin zuen. Garaipena bideratuta, Soramen Armailetan. Handik 10 minutura beste korner jaurtiketa honetan, De Marcosek egin zuen utz eta bikoa. Ospakizunean zelai eta Armaia bereizteko ezia erori gintzen, eta Atletikeko 3 jarraitzaile eraman behar izan zituzten ospitalera. Zorionez, ezer larririk ez. Eta neurketa bukatzeko 15 minutu falta zirela, Herrerak utz eta 3koa egin zuen falta jaurtiketa honetan. Atletikek eskuan zuen hainbestetan amestutako txapelduen ligarako txartela, ospatu beharra zegoen. Ospakizuna ere, Champions mailakoa izan zen. Ahora estamos, en la gloria. Para un equipo como el Athletic, el estar por detrás de Real Madrid, Atlético de Madrid, que son los 2 finalistas de Champions, y luego el Barça, es un triunfo extraordinario y mucho más, yo creo que tiene mucho más mérito un poco por la especial filosofía que tiene nuestro club. Y bueno, también es una forma de demostrar que hay otra forma de competir que también es válida. Egun polita, partidu borobila, sari oso garrantzitsua, eta bueno, orain disfrutatzea jende guztiarekin, eta bueno, ondo pasatzea. Jende pilo bat etorri da, oso asko animatu digute, iaia partidua behaiek eraman digute aurreruntz, eta Samamesen jokatuko bagenea iaia sentitu era, eta bueno, oso pozik nik uste jendeak disfrutatu dula, eta bueno, oso pozik gaur. Nada, increíble, no hay palabras para definirlo porque esta afición no deja de sorprendernos nunca. Una alegría enorme, ¿no? Poder conseguir este objetivo que llevábamos pensándolo desde el principio de temporada. Y bueno, ahora disfrutarlo, esto es una felicidad increíble y nada, enhorabuena a todos, a los compañeros, al cuerpo técnico y a todos los aficionados de Athletic.
gaurko, hau eskiritzeko ez da hitzik, hau kristona da, egia esan, bagenekin jendea etorriko zala partida ikustera, baina ez olako jendetza. Hemos llenado Vallecas y hemos dado todo. ¡A por el Atleti! ¡Ahora a conquistar Europa! ¡Vamos, Atleti! Pues sí, ya tocaba, ¿no? Después de unas cuantas jornadas ya, redondo, vamos. Un partido increíble. Los bucaneros son increíbles. Un partido inigualable, vamos. Increíble. Final basirudin, eskenean hemen zelaiko erdia atletizalea ziren, beste erdia raiokoak, final batean bezala, jendea gurekin egon da hasieratik onaino, hau merezi dut ere, orduan guk egin behar genuen, beraiekin egon, zelaian egon, disfrutatu, eta beraien nada ere. Taldeak egin duen esfortzua aurten izugarria izan da, jokatzen ez dutenak, hortxe egon dira beti entrenatzen, beti laguntzen, eta azkenean hori da talde honen pertsonalidade handiena, talde bagera, oso talde polita, iaia lagunak, eta horrek lortzen gait digu onaino iritsi ahal izatea. La fortaleza de nuestro equipo es la unión que hay dentro del grupo. Sin duda alguna el mejor, en ese sentido, en cuanto a grupo, en cuanto a empuje, en cuanto a unión, en cuanto a cohesión de grupo, el mejor equipo que he entrenado. Y esto es cosa de todos, el Atleti somos todos y esto es éxito de todos, de los que hemos jugado más o de los que no han tenido la suerte de participar tanto. Danon artean lortutako gauza da, bai jokalari guztion artean, entrenadore guztien artean, fisiok, medikuk eta batez ere afizioa, ez. Aldakeletarako bidean Josu Urrutia presidentea zegoen, jokalariak banan-banan soriontzeko. Jaia, luze joan zen, jokalariek hotelerako bidea hartu zutenean, oraindik ere entzuten ziren taldearen aldeko joak.